Ongietorri Do Yourself Biote ikastaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurkoan Raspberry Pira kanpotik konektatzeko bi era berri ikasiko ditugu. Tutorial motxa izango dugu, hurrengoa. Koxatu ba! Orain arte, OpenHub kudeatzeko 80-80 portuan dagoen web zerbitzariaz baliatu gara. Baina naiz eta azken urteetan programaren erabilera asko erraztu den, oraindik gauza batzuk ezin dira web nabigatzailea erabiliz egin. Kasu hauetan, konfigurazio aldaketak egiteko, SSH eta Samba izeneko protokoloak erabiliko ditu. Lehenengoa, SSH, sare lokalean dagoen ordenagailu batean terminal saio bat irekitzeko erabiltzen da. Oso protokolo azkarra eta segurua da, eta konexioa burutu ondoren ordenagailura remotoki konekta daitezke. Konexioa gauzatzeko Windowsen PuTTY erabiliko dugu eta Linuxen terminaletik egingo dugu zuzenean. Windows erabiliz SSH bitartez konektatzeko PuTTY ireki. Raspberry Piaren IP-a edo OpenHubian Pi / izenaren lehen letra gehi abizena .local sartu eta open sakatu. SSH-ek erabiltzen duen portua 22 da, ez aldatu. Linuxen berriz, terminal bat ireki eta SSH OpenHubian / OpenHubian Pi / izenaren lehen letra gehi abizena .local idatzi beharko dugu. Bi kasuetan, erabiltzaile eta pasahitz bat eskatuko dizkigu, eta hauek OpenHubian eta OpenHubian izango dira. Barruan gaudela, Linuxeko edozein komando idatz dezakegu, eta erne, SSH saioa mozteko nahikoa izango da terminalean exit idatzi eta enter botoia sakatzearekin. Beste batzuetan, Raspberry Piaren SD txartelean dugun karpeta batetara sartzea edo fitxategi baten edukia aldatzea beharko dugu. OpenHubiani esker hau oso erraza da. Distribuzio honek OpenHubeko konfigurazio karpetak sare bitartez eskaintzen baititu. Samba protokoloa erabiliz. Samba sare lokalean dauden ordenagailuen karpetak bistaratzeko erabiltzen den protokolo bat da. Besterik ez. Baina protokoloaren erabilera gure ordenagailuan dugun sistema eragilearen esku dago. Irudietan ikus dezakegu nola konektatu gaitezkeen Raspberry Pira fitxategi esploratzailea erabiliz. Konexioa gauzatzeko erabiltzaile eta pasahitz bat eskatzen dira, eta lehen bezala OpenHubian eta OpenHubian dira. Honekin kanpo konexioei buruzko bideo tutoriala amaitutzat emango dugu. Argi geratu alda, hurrengo bideo tutorialetan SSH eta Samba bitartez dezentetan konektatuko gara gure Raspberry Pira. Ongi izan!